Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Egun handia iritsi da. Nire ametsak betetxear daude, bai horixe, altzaporru zureak egin du. Kaixo, bikote, zer, lasai hemen isketan, ez da? Haze, untxi polita, ez nauzu ezagutzen, ez da? Ez, txiste bat, Lasai, beranduago egingo dugu barre denok batera. Txiste bat kontatuko diguzu, Laister, ikusiko duzue. Txistea kontatzen hasi horretik barre hasten bazara, ona beharko du, Zuek ez nauzue ezagutzen, baina ni inguru honetako sukaldaririk famatuena naiz, ospetsuena, trebena. Traketxena, Ez, trebena. Eta sukaldari on guztion antzera, nik ere jatetxe bat jarri nahi dut intxorta inguruan. Eta horretarako, zu nahi zaitut altzaporru. Barkatu, behar zaitut. Altzaporru, uste dut zurekin maite mindu dela, Ez duzu ezer ulertu. Ez, zu nire jatetxeko izarra izango zara. Zure jatetxeko zaharra, Izarra! Zaude isilik. Eta zuk altzaporru pentsatu ondo, Nire menuan zure izena urrez agertuko da, bai horixe. Eta gainera jende guztia zu ikustera etorriko da, bai, zure ospea mundu osoan zehar zabalduko da, nirearekin batera noski. Zer, gonbitea onartzen alduzu? Inbitea, 5 gehiago, Hor dago! Atera kartak! Baina, ze arraio! Zu altzaporru, Euskal Herriko porrurik famatuena zara, eta nik lagunduko dizut zure arrakastaren zukua ateratzen. Bai horixe, zure merezi duzun arrakastaren zukua. Barkatu sukaldari jauna, baina altzaporru ez da trikua, porrua da, Zuk baldakizu isilik egoten. Zintzilik? Xagusaren antzera? Hori zaila da, gazte! Ai, kakusai, lasai, kakusai, untzi inozo, honek urduri jartzen bazaitu, akabo zure plana. Altzaporru, erantzun bat behar dut, etorriko altzara nirekin. Txirri mirri eta txiribiton tontolapikoiek esan didate ez zaituztela bat ere maite. Eta nik txaloak, arrakasta eta zerura igotzea eskainiko dizut. Txori, etzen sisi izango ez da? Zer, altzaporru, arrakastaren trena irtetzear dago, baltzatoz nirekin. Bai, ederki, zatoz nirekin ez izan beldurrik, ederki adoz, ederki guazen. Sukaldari jauna, noiz entzun nahi duzu nire txistea, Laister! Nire plan maltzurra. Hori bai txiste bikaina. Gainera, barrez lehertuko zarete. Bum!
Kaixo Bilbo! Zer berri? Gaur ere, ohikoa den bezala, magiaz eta sorpresaz beteriko istorio piloa izango dugu. Zer iruditzen? Dena den, ongi zabaldu begiak eta erne belarriak gutxien espero duzuenean aldrebeskeririk handien agerta bailiteke, ulerkaitzena, sinestezinena. Baina guzti hori ongi ateratzeko beharrezkoa da, nahi eta nahi ez, hirukote baten presentzia. Zuek ezagutzen aldituzue? Dei dieza egun bada txalo zaparrada batez, txirri mirri eta txirri bitoni! Kaixo Bilbo! Gora hartxanda eta gora hartxando! Isaldakizue, hartxandaren mutila da. Bai, Ze, mirri, sutan altzatoz. Xutan ez, neska, baina bero festarako nantxasi behar dugu. Lasai, txikila, lasai, ze. Udaberriko eguzkia kalte egin di buruan, ala? Apostu egingo nuke honek buruan ideia guztiak irekiten dauzkala. Hori da. Ze, egoaizea, mirri. Ai, eguraldi goxoak, mendi guztiak lorez betetzen dituen antzera. Udaberriarekin ere, mirriren artea baster guztietan xabaltzen da. Noski, Altzaporroko larrasarik ederrena bainaiz. Tximeleta bihurtu den zizarea. Larrosarik ederrena ez dakit, baina arroputzik handiena, bai noski. Ba, ni mirrirekin bat nator, Eguraldi honak festarako gogoa pizten dit. Ikusten, xaten nuen ba? Aizue, eta denok hain pozik, eta hain alai, eta hain badagadude, zergatik ez dugu behar bezala ospatzen? Ospatu! Horitxe bertan gaina. Baina nola? Hondaia txiribiton, alaxe da, Euskaldunok ospakizunetan beti kantatu egiten dugu. Aizue, Altzaporrun ez gera gutxiago izango, ez da? Gutxiago inoiz ez, denetan gehiago. Birri bat ezen. Zuei ere ideia ona iruditzen altzaizue. Baitxueba, mirri xaleek hori nahi badute, ez dago beste remediorik, abistu inberdugu. Barkatu baina lurrupini jolasean parte hartzea izugarri gustatzen zaio eta bera bilanoa. Bestalde niri ere berarekin jolasean jardute izugarri gustatzen baitzait. Zier lasai joan, mirriren eskuetan, Bilbo, sigur geratzen baita, Nik zainduko zaituzte. Gero arte, Ixiar, gero arte. Aizue, bai, humorea, zarata, festa, laitasuna, eta oraindik ez dugu erabakizte kantatuko dugun? Gaur eskusa bat sentitzen naizenez, txiribitoni utziko zi bat erabakitzen. Hola. Txe. Ei, gugana etorri! Aurrera! Aizu, hemen daukazu erritmo berria, jarri dantzan oraintxe bertan, oinak eta gerria. Inoixo, triste batxore eta laniz gainezka, gokana etorri, alakorik ez da, oinazte guzti entzako erremedioa. Malkoak bihurtzen ditugu, irribar gozoa. Aldizkide gara benetan, txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla trajetzena, baiet. Bakantot, bilin bolon, kanta de xarkean, asmorik ez dugu inorzeko pakean. Txirri-mirri eta gure txiribiton, 8. marabila, pozaren leio guztiak zabaltzeko maratilla. Txirri-mirri eta txiribiton, aldizkide gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton,
ezin inolaz ere guztiz animatu. Hirurok ederki asko dakigu, zuek nola zirikatu. Gorputz hori kilinkalan dardarka, ugi gauza erreza da, eta... Baina eskenan nahi mugitzen dena, hartaburu edo gaitu nalanta. Ez gelditu balore modura, norkat erako sain. Nantzan asilea manatuta, zamona zu ere bai. Txirrimirrietan, txiribiton, adiskide ona gara benetan. Txirrimirrietan, txiribiton, kuadrilla traketxena baietz. Txirrimirrietan, txiribiton, adiskide ona gara benetan. Ai, indarrez, ilusioz beterik. Gogotxu hasi dugu gaurko eguna. Ez dago alaitasuna baino gauza derragorik. Eguna gaurkoa haundia izango da. Epa, bakarrizketan ari nintzen. Aizue, lurrupen ikusi alduzue? Harritzekoa da, berari jolasean parte hartzea izugarri gustatzen zaiot, ez dakit non demontre sartu den. Agian trompeta erakustaldiren bat egitera edo joango zen? Agian bai, baina hemen daudenak gaurko jolaskideak dira, eta egin dezaiogun ongi etorria gure laguna itxalo batez. Kaixo laukote! Ze kuadrilla polita daukagun gaurkoan, Ja, gaurkoan eta beti, baino polita balin badira, esan behar. Kaixo, arratsaldean zer moduz? Ondo, Zuen izenak esango dizkidatzu? bai, Tira, esan. Garazi eta Edurne. Garazi eta Edurne, eta nondik etorri zarete, Garazi? Uribarritik. Uribarritik. Hori, Bilbon dago, ez da, Gipuzkoarrentzat esate du batipapa, naparrentzat, eta ez enteatzen gehiagita. Bai. Bai. Bueno, eta zuek saskibaloian trobeak altzarete? Bueno, Pixko bat, ez da? Bueno, atxalo handi bat nahi dut nik bikote honentzako hasteko. Bikotea! Kaixo, bikote, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zuen izenak ere jakin nahi ditugu, ia izenak? Peio eta Itziar. Eta nongoak zarete? Uribarrikoak. Ara, denak Uribarritik, por cierto, nik badakit Uribarri nun dagoen. Txenteatu naiz, Bilbon daola. Bueno, guentzat ere txalo handi bat nahi dut. Eta zer egingo dugu orain? Jolas egingo dugu, guazen! Beno, bikote hasiko zaigu, lanean. Beno, beroketarik eta egin dituzue hor, atzekaldean? Hola, muskuluak eta, bai? Bueno, nahi duzuenean. Ia, atalde hasiko da, eta nahi duzuenean, ekin lanari. Tira, zuen kontatu sartutakoak, ez da bat ere erraza. Ongi, bintzat arba ikutzen dute, Bueno! Egia esan barra dut ni leno jardunez eta kale egin dut denetan. Epa, hori barrura zikoan, Elbiren batek egoarekin ikutuko zion eta... Epa! Bueno, gertu zabiltzate, Bueno. Ia denek aroa ikutu dute, erdia barira bezala emango diogu. Zerratik atxalo handi bat. Bueno, Peio, zure txanda da orain? Amak lagundurik? Molestatzen baizuman hankakin ostikoa, baloiari, lasai, etxen bezala, hoxe, venga, nike bai. Nahi duzunean, ekin! Hartu beste baloi bat, Peio. Hartu beste bat, hori da. Bueno, pizka fuerte xo. Hartu beste baloi bat, bitartean, Peio. Bueno, eta hori nola kontatu behar dut nik? Minus bat bezala, Bueno, hauek beste saskia aukeratu dute, ongi deritzot. Tira. Epa! Gertu zabentzate, Peio. Tira, kaman.
zuekin. Eta lan hon baten ostean, ze majo saiatu dira eta zindagit, benetan zaila dela, hauek badakite ikusi nauteleno intentona bat egin eta kale egin dut. Eta txalo handi bat nahi dut beraientzako eta datozela opariak, ani. Hementxe dira oroigarriak gominak eta guzti. Eta txalo handi bat, oixe. Bueno, mi esker ani, eta mi esker zuei etortzagatik, eta opari bat ahaztu zait. Beste txalo bat hauentzako! Guazen, gero arte! Zirraragarria da gure jolasazta. Banik badut lagun bat. Eskuak erabiliz, hankako behatz botoloarekin, edo zer gauzekin gauza zirraragarriak egiten ditunak, sinestezinak, harrigarriak. Zuek ez duzu ezagutzen. Txandu izena, ez duzu ezagutzen. Noski, ezagutuko ez duzu eba. Baina, nik arrazotxo bat daukat txanekin. Txan beti bere gauzetan pentsatzen egoten da, antzokian zehar galtzen da. Ta nik ez dakit gaurkoan ere non sartu den. Agian, deitzen badiogu, gure oiuak entzunda behintzat, azalduko da behar duen tokian. Deituko digu? Txan! Txan! Gaixo! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Opa! Ei! Betiko galdera! Magia ikusteko gogua? Magia ikusiko du, baina arroz horretik gauzatxo bat. Kaixo, zer moduz, ondo? Bai? Partartzeko gua? Bai? Mesedez, zeur izena? Espe! Esperantzari gabe, lagunduko jazo? Txalo, goxo bat, esperantza, mesedez. Torri, espe, torri. Adi, laguno! Bueno. Torri, espe, etorri. Ez da gehiagi fiatzen, Espe. Bueno, badazpara. Eskoa botatzeko, prest? Bai, orduan nere eskerrian jarriko zara. Hortxe, ondo. Eskerrik asko. Zer da? Bista hona daukate, Radio, beitu. Baraja bat, 52 karta, eta dendenak ezberdinak. Espek, karta bat aukeratu behar dezu, baina nola? Besoa luzatu, besoa luzatu, horrela, eta behatz batekin kartaren puntxa bat ikutu, nahi dezuna. Ikutu. Hoi da, atera pixkadan, atera gabera bat, Osondo, zeren eta, karta bat aukeratu du. Adi, Espe, baraja. Kapaz izango altzinake, hola bat batean zeuk asmatzia ze karta den. Kapaz? Bai, horrela. Ez? Itxoin Espe. Eta horrela jartzen balin badet? Tak. Oain bai, ze karta da? No te fastidia. Espe. Eta horrela jartzen balin badegu? Ez da? A ber, Espe, afinatu pixkat. Eta horrela jartzen balin badegu? Ze karta da? Lauko bihotza. Espe, zer romantika zara. Gogoratu ondo, alde batetik bere kopurua edo balioa, eta bestaldetik bere saia. Kasu honetan, bihotzak, inglesez, in the hair. Apunta gartu gero galderak egon goiata, Beitu, lauko bihotza barajaren gainean utzi, barajaren erdian hartu, eta gainean utzi. Iep! Honekin zein dugu? Baraja, berak aukeratu duen karta, barajan erdian galdu. Hor, non baite hongo da. Ados? Oain arte, ondo ulertzen da. Adi, inglesak dioten bezala? Espe, partxe guan. Eta oain, berriro inglesa dioten bezala? Partxe txu. Barkatu maitia, inglesa. Adi, zer ingo dugu? Hartu baraja, fundan sartu, eta hause dena, tak, beitu, Hortxe utziko dugu. Adi, Espe, lehen biziko partia, baraja. Bigarren partia, zer da? Pistola. Bueno, azken finean, arma bat. Tankeak eta kainoinak eta misila bezala. Nik uste dut, gizakiok asmatu deun inventorik
gaiztoena, tramankulorik txarrena. Baina gaur, espe, beste zentzu bat emango diogu. Gaur, armau, erabilko dugu, magia egiteko. Beraz, espe, hartu pistola, oaindikan behatza ez sartu gatilloan, hartu pistola, aidian, horrela, mesedez, eskatuko nuke lehen da biziko hilerakoek. Belarria pixka destadio hoi da, eta espe, 1, 2 eta 3 zenbatzerakuan, eta hor dator, ona dator erronka, espek benetazko armarekin, benetazko tiro bat jaurtikutuko du. Bala, benetazko bala, barajan erdin emango. Eta, espe, hemen dator magia. Bakarrik karta bat zulatuta azalduko zaigu. Eta karta hori izan bar da, hain zuzen ere, espek aukeratutako karta. Ados? Espe, prest, gora, behatza oentekan ez sartu, adi, oain eskatuko nuke isiltasuna, irabateko isiltasuna. Adi, prest, zuzendu, 1, 2 eta 3. Espe! Txo! Jetxi arma! Redio! Itxoin! Espe! Txoin, geldi, kontuz, eh? Espe. Lasai. Itxoin. Bigarren aukera bat emango dio. Prest, zuzendu. 1, 2 eta 3. Radio! Nola, ja. Espe, esperantza galtzen hain naiz, Etorri hona, maitia. Bestia, hain ere maitxo gaixoa. Itxoin. Hirugarrena. Adi. Hartuko deu baraja? Espe. Obeto, bai, Olim. Espe! Mesedez! Baina, eto bint, Espe! Geure karta! Ez? Nola esetz? Txoin. Espe! Edo, laukoa? Nola laukoa? Lauko bihotza? 1, 2, 3, 4, eta... Bai, 5, itxoin pixkat. Espe, magian sinisten aldezu? Lagunak, magian sinisten dezute? 1, 2 eta 3. Lauko bihotza, Espe! Eskerrik asko! Eta horriona! Eskerrik asko, maitia! Eskerrik asko! Bueno, Bilbo! Urrengo arte! Agor! Ja! Altzaporruko lagun guztiei zabaldutako gonbitea. Gaur gure jatetxe berria zabaltzen dugunez, menu berezia antolatu dugu. 5 xoxentruk Euskal Herriko porrusaldarik gozoena dastatzeko aukera zein hobea izango duzue. Ez galdu aukera paregabe hau. Orantxe jaso dut gonbidapena. Arraroa da, baina afaltzeko plan bikaina izan liteke. Gainera, denbora luzea da Altzaporruko lagunak elkartu eta afari bat egin ez dugula. Ederki xiar. Hauek azaltzen direnean, ez usteko bikaina emango diozu. Bidirik, gainera komeni desezea, bai. Ixiar, gaurko egun zoragarri hau erabat ondatu da. Azte desgrazia. Baina, hau ez da horrela geratuko, Arrapatzen dudanean, askarria batzen duen, xiprita txapla emango jote, goiti bera, ezterreskuin, Nahikoa da, Mirri? Askatuta nago, Nahikoa? Ixiar, gezurra dirudi, baina hain egun distiratsu, zoragarri, alai eta polita, erabat ondatu da, zapuztu, kakaztu, lerdeztu, ilundu. Triste gaude. Potolo, hori nire aduke, Tira, Mirri, jeiki.
Triste baino, kontatuko aldi dazu ez gertatzen den. Kakusaik, Kakusaik altzaporru eraman duela. Baina, hori nola liteke, baina... Kakusaik altzaporru, baina zertarako ba eramandua. Ba begira, oraindik ez daukagun nazkante horren mezurik, ez daukagu, baina ziur gaude maltzurkerin bat prestatzen ari dela, ziur. Baina ez da horrela gertatuko, seguro, Miriren hitza, Naskagarri zital zikina, askazali gabeko koala, orbaini gabeko dalmata, gatzi gabeko porrusalda. Mirri, zer esan duzu? Astakeria ugari neska. Hori ere aitortu behar dago, Mirri, astakeriak esaten ere artista. Arazoaren gakoa asmatu duzu. Nik? Nik asmatu dut? Bai, oski, beti, neuk asmatzen du beti, arazoaren gakoa. Ixiar. Zer gertatzen da, ze gako eta ze gakondoko. Orantxe jaso dut gonbidapen hau. Hau? Altzaporruko lagun guztiei zabaldutako gonbitea. Gaur, gure jatetxe berria zabaltzen dugunez, menu merezia antolatu dugu. Boxoxen truk, Euskal Herriko porru saldarik gozoena dastatzeko aukera ezin hobea izango duzue. Ez galdu aukera paregabea... Aizue. Kakusaik altzaporrua harrapatu du, eta gainera berarekin porru salda egin nahi du. Zer? Ai, altzaporru gaxua, baina zopa eginda maitu behar aldu altzaporru. Mirri, ez esan horrelakorik, Kakusaren atzaparretatik askatu behar dugu. Zerbait egin behar dugu, azkar gainera. Gozea, ez du kau presiso goza izateko unea, Tira, lasaitasuna. Adizkidak, lasaitasuna behar dugu, lasaitasuna. Aizue, baldakizu zer bururatu zaidan? Zer? Ba, altzapurruk hainbeste maite duen doinu hori? Beste hori, noski. Ez da ideia txarra. Gauza bat, bai, Ixiar, ondo da. Zoazu beste gainontzeko lagunei egoera honen berri ematera, eta bitartean, zerbait pentsatzen dugun bitartean, guk kantu bat egingo dugu, gure altzapur hori hain gogoko zaion kantua. Zeiru ditzen? Bai, jadizkideok, gaur, inoiz baino gogotsuago abestu behar duzu, Horrela, eguratzean bitartez, eta magnetismoaren bitartez, altzapurruri itxeko zaio gure laguntasunaren eta dizkidetasunaren berri, eta lagundu egingo dio, goiari eusten. Hori da! Eta kakusain maltzur horrek entzun dezala gure oiua! Allá, cuidaos! Daritzen gara goxokiak arten, Komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen, denak galduta ere eskarak eskatzen. zein da gure leloa. Asteburua maituta eskolara buelta, Gure kalbarioak askenik estuta, baina ezin egon bat beti ozpinduta. zein da gure leloa. Dutxatu behar dugu ia egunero, Jaboia begietan sartzen zaigu gero, baina gure negarrik ez inork espero. zein da gure leloa.
zapatu muki eta guzti. Doministikua egin taurrekua busti. Edukazioneko gauza ez dirudi. Txein da gure leloa. Adiskideok, gure altzaporru askatzeko ordua iritsi da. Kakusain, zure gaiztakeriak, zure zikinkeria zerrikeriak eta bukatu dira denak. Gora altzaporru! Gora altzaporru! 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 Hei, kaixo arratsaldeon. Ondo bai? Posten naiz. Ba, bueno. Oi, barkatu. Nire sabela izan da. Claro, goseak nago eta izugarrizko meriendatxo bat prestatu dut. Eta orain zuen baimenarekin. Hau, egarria. Lalari, lalolali. Kontxo, utxi dago. Eskerrak botilla bat ekarri dudala. Kontxo, nik botella bete dut, ez da? Erraroa da. Ze? Ondarea. Elgi! Kontxo! Frantziska! Elgi! Eman nire sandwicha! Begira. Zer izan da hau, Elgi? Tren gat? Nola tren bat, hemendik ez da trenik pasatzen. Anizugazizko saratagat entzundet? Begira, hau etzen tren bat. Hori izan da nire zabela. Zure zabela? Bai, gozeak nago. Nire gai, Elgi, nire gai. Bai, baina azuk nire merienda osoa jat duzu. Orduan, zer egingo dugu? Oigadakit, Elgi! Jatetxe gatera jungo gara? Faltzea, Ba, ez. Gai, Elgi, gai. Ez. Gai, Elgi, gai. Afari errongantiko bat izango da zu eta gioak harrik. Ez. Eta badakizu zergatikan gaur egun jatetxe batera jutea nahiko garestia izaten da. Elgi, Frantziska, guazen jatetxe batera. Begira, jungo gara. Nire rulotera eta zerbait prestatuko dugu. Gaizo ondo, Elgi. Agian makarroiak, edo patate firgituak, Elgi. Bai, nahi gaduzu nik zerbait prestatuko dizut. Zuk niri gai. Eta zer prestatuko didazu? Gauzasko. Baina, adibidez, zer gauza polita, adibidez. Gira, karakolak? Bai, karakolak zimaurrarekin. Karakolak zimaurrarekin. Gai. Zen askagarria. Begira. Gauza polit bat prestatuko duzu. Gai ez daki zer gai kolita. Eta zuk ez daukazu sukaldarearen itxurarik. Frantziska, nik arginan ikastaro bat egin nuen.
zuk goi, ikastaro bat, bai. Elgi, goazen zuk aldera. Goazen, bai. Jungo gara, goazen zuk aldera. Elgi, bai. Zu izango zara, bai, nire laguntzailea. Ni zure laguntzailea, goi. Oso ondo, goazen zuk aldera. Elgi, baina etxon bizka bat. Eta zer prestatuko didazu? Gazerriko entxalada bat. Baserriko entxalada bat. Ze ondo ez, gazerriko entxalada bat. Bai, baina momento bat, zer? Zerekin. Zerekin? Bai. Nola egingo duzu? Produktu ekologiko eta naturalekin. Guazen, begira hemen daukagu zukaldaria. Ze ondo, hemen daukagu dena prez. Begira, hemen dugu osagarriak, bola, gola, eta dena. Egi, bai, ni ganoa errezeta errepasatxera. Agur, Frantziska. Ze ondo, baserriko entxalada. Ni jantziko naiz. Hemen daukat dena, begira hau niretzako, talari-lalolali, eta hau niretzat, Elegante, ez da? Oso elegante naiz, Bueno, Elgi, Frantziska, presaude, kresnago, ea, atera. Elgi, ze dotore zaude? Badakizu, ni beti oso dotorea naiz. Ea, Frantziska, nola egingo dugu gure baserriko entxalada? Egira, nik osagarriak esango dizkizut, eta zukatera oso ondo. Eta zuek neska mutiliek esan behar duzue, letxuga! Zuatera! Letxuga, oso ondo. Letxuga, gota. Hemen, gai? Eta garbitu gabe? Batira. Letxuga. Orain, esan erekin, zugandillagat. Zugandilla bat? Atera zugandillagat. Zugandilla bat, bai. Ze ona! Zugandilla bat, Orain zer, esan erekin kilkerra. Kilkerra, atera. Kilkerra, gai. Mesedez. Ze ona! Momento bat, Gota. Kilkerra. Orain, esan erekin gazerriko oiazkoa. Atera. Baserriko oiazkoa, hemen dago, begira, baserriko oiazkoa. Ze ona, baserriko oiazkoa! Gota. Baserriko oiazkoa. Eta orain zer gehiago, txingurriak. Txingurriak. Gota. Txingurriak, mesede txingurriak. Ze ona! Eta orain, somorroak! Somorroak! Gota! Somorroak! Ze ona! Txon pizka bat, somorroak! Eta orain, kiker mina eta gatza! Piper mina! Hemen! Eta gatza! Gatza pizka bat! Eta hartu goiara! Goiara hemen daukat! Eta nahaztu pizka bat! Ze ono! Eta orain, nik dastatuko dut. Zu, bai, batira, ea. Ze ona, Elgi. Orain zu. Elgi, orain zu. Elgi, orain zu.
Ez. Gai elgi, ez. Gai elgi, jan. Ez, begira. Ez daukat gozerik. Gai, ez. Gerriro trena. Nire Zabela. Dastatuko dut? Dastatuko dut? Pitxin bat bakarrik, pitxin bat, Oso goxua dago. Dena pixka bat. Ea. Ona dago, Elbi. Ona dago. Oso ona. Goxua dago, Elgi. Oso goxua, baina zer. Ez daki, baina nik usteet kalte egin didala. Kalte? Bai. Esan dizut zergat jangearko duzulak ez dela zoraiatuko zara. Guazen, guazen obera, oso gaizkinago, agur, Elgi, guazea, zen salada prestatuko da, mesedez. Guazen. Altzaporru da gure laguna, altzaporru da kakuzairen laguna, altzaporru. Ez aldala, buru luze kaiku hori, Ikusiko duzu gaur zu noren laguna izango zaren. Txirrimirri eta txiribitonena ez behintzat. Ze txirrimirri eta txiribiton gaur nik akabatuko ditut, bai horixe. Eta nahi dizue jakin zer gertatuko zaien? Inusente honekin egiten ari naizen porru salda dastatuko dute. Eta lehen tantatxoarekin probatzen dutenean, seko geldituko dira, betirako mozolo. Gora kakuzai! Porru salda honi, kakuzairen gatz magikoa falta zaio. Bai hoize, kakuzairen gatz magikoa. Eta ikutu honekin, prest dena kakuzairen garaipenerako. Eta horrela, Euskal Herriko haur guztien erregea izango naiz. Gora kakuzai! Osondo. Eta orain, azken prestakizunak. Ia dena ondo dagoen ikusi behar dut. Ia dena prest dagoen. Bai, dena ondo dago. Bai, oso ondo. Hau, porru salda taberna da. Taberna berezia, txirrimirri eta txiribitonentzat, taberna berezia. Hemen sartuko dira, baina hemendik inolaz ere ez dira aterako. Gora kakuzai! Zalantzarik ez dago. Hemen kakuzain egon da. Hau bere oinen aztarna bat da. Eta hau bere oinen usain nazkagarria da. Haizue, baina usain gozoa sentitzen dundik hemen. Porru salda usaina. Eta porru saldakin batera, usain txarra hau kakuzainena bakarrik izan daiteke.
Haizue, ikusi alduzue zuek kakusain? Bai! Ez da mugitu ere, hemen bukatu dira zure gaiztakeriak eta zerrikeriak non da altzaporru, kakusain! Ze kakusain eta ze arraio, ni txirri naiz, kontxo! Ze egiten dudan txapelarekin eta ze egiten duzu zuen makilloiekin, Apenas gu kakusai harrapatzera eta altzaporru askatzera etorri gaitu. Tira, bota itazue makilloiek, bota itazue. Mirri eta txiribito, entzun mesedez. Altzaporru askatzeko, buruarekin jokatu behar dugu eta ez indarkeriarekin, ulertzen duzue? Baina entzun, ziur nago kakusain hemen dagoela. Hemen, bere aztarna bat ikusi dut eta usain nazkagarri hau kakusainena bakarrik izan daiteke. Hemen porru salda usaila zago! Mirri eta txiribiton, porru salda usaina bai, baina kaka usaina ere bai. Dena. Egia, hemen inguruan basabilek kakusai. Eta gu etorri gaituk, altzaporru askatzera! Bora altzaporru! Altzaporru! Mirri. Altzaporru! Mirri eta txiribiton. Aho! Opera txiribiton, dena botatzen duk. Mirri eta txiribiton, meserez. Orain ez daukagu hortarako astirik, entzun ondo. Ziur nago, mai hauek, kakusaine jarri dituela gu engainatzeko. Baina gauza bat egingo dugu, entzun. Berak gu engainatu ordez, guk bera engainatuko dugu, ezagutzen ez dugulakoan. Ulertzen? Erdizka bakarrik? Berdin ziok. Honek erdia ulertu dik eta nik beste erdia. Beraz, dena ulertuta xau. Maforme? Kamarero, gozetuta gaude, bizkor! Nire porru salda. Prest? Eta txirrimirri eta txiribiton nire atzaparretan erortzeko prest! Mirri eta txiribiton, entzun ondo batez ere. Kakusain etortzen denean, zuek ez ezer esan. Eta batez ere, porru salda ateratzen duenean, ez probatu, ez dastatu. Pozoinduta egon daitekelako, ulertzen? Baina nola... Pixka bat ere ez, txiribiton. Erdi bat ere ez. Txirri, nola jakingo dugu pozoinduta ote dagoen? Nik badakit pozoinduta dagola eta kitxo. Banoa, hemen nago. Kaixo, lagunok, zer moduz? Gozetuta. Zer dakarzu hor, lapikoan? Porru salda, goxoa. Gaur goizean baratzean bildutako porruekin egindakoa, primerakoa zuentzat mundiala. Bai horixe, tira probatu pizkat. Eta, zuzer? Gozetuta, Potoloa, lasai, azetuko zara eta lasai. Nola duzu izena? Honek txiribiton. Eta zu nola duzu zeurea? Nik Juan Mari Arkak naiz bai, sukaldari famatua. Seguro porrusaldari Arkak kusua botatzen dizkiola. Txiribiton, barkatu, nik uste dut porrusalda honek, hori da, ez dula gatzarik, gatza falta zaio. Ekarri guztu gazta, mesedez, gatza. Nire porrusaldari ez zaio ezer falta. Arkak usuen guztuak entzeko da. Bere ala senator. Bai. Orain jakingo dute hauek, zer den kakusainen gatz magikoa. Bai horixe. Txiribiton, erotu egin alaiz edo, ze? Ez dizuet ba esan pozoinduta dagoela porrusalda hau? Kontxo? Arkakusokin?
Zer kakuso eta zer kakuso ondo? Arkak esan du, arkak izena duela, arkak kusoak. Arkak esan du kakusain delako, kakusain ez altzarete konturatu, zukaldariz jantzita zegoela, baina kakusain zela, Orduan, bera hemen badago, kakusain hemen badago, eta porru saldatera badigu, zer esan nahi du honek? Porru salda zugozua dagoela! Ez, Mirrita Txiribiton, mesedez, kontxo! Esan nahi du, hemen nunbait edukiko duela altzaporru baituta, eta guk pentsatzen genuen bezala altzaporrukin porru salda egin nahi duela. Beraz, altzaporru askatu beharra diagu berehala gainera. Kontxo! Arrazoi duk, altzaporru salbo ikusi arte, ez dut hartuko porru salda. Tira, Mirrita Txiribiton, ez daukagu denbora, bai, mil esker Txiribiton, nik ez alduk jantzi behar? Utzi niri ere bai. Tira, Mirrita Txiribiton, entzun ondo. Gainera, uste dut badakidala non daukan baituta altzaporru. Komunean ez Mirri, kontxo! Ate horren atzetik ekarri digu porru salda, horrek esan idu, hor dagoela sukaldea, eta segurazki sukaldean eukiko du. Orduan, gauza bat pentsatu dut. Oa ate hontatik, eta ni bestaldetik joango nau. Eta bion artean altzaporru ikusten dugunean, harrapatu eta xexe egingo dugu. Ulertzen? Bai, lasai Txiribiton. Ba ezpa ere inguru hontan ibili, ezpaitak egun non ibili daiteke. Ados? Eta batez ere, porru saldarik ez probatu. Ea, Mirri, guazen. Mirri, presta dago! Super Mirri beti prest! Ea ba, bat, bi, eta hiru! Bi lapiko gutxiago, eta laizter, hirugarrena. Txiribiton bakarrik falta zen, eta azkenean harrapatu dut! Beitu berari, Txiribiton ere azkenean lelotuta! Altzaporruren porru saldarekin! Ez alda zoragarria! Mirri eta Txiribiton lelotuta! Altzaporru salda eginda! Eta orain, bukatzeko falta zaidan gauza bakarra. Txirri eta Mirriri nire salda, porru salda ederra, estarritik sartzea. Hau da niri gustatzen zaidan Txiribiton. Mutua eta geldoa. Hori da, agur betirako Txiribiton. Agur betirako! Eta orain, osaba kakuzaik, merienda emango dizue, bai horixe. Meriendatxoa, Txirrirentzat, goiaraka da. Bat, bai. Eta niretzat? Zuretzat, bi. Eta, hau? Mirritxorentzat, zenbat emango dizkiot, bat, bi, hiru edo lau. Doi, porru salda! Zer da? Txirri, hago geldi. Txiribitorena, gero xago izango diago denbora konpontzeko. Baina, txertara etorri gara ona, altzaporru, askatzera esaldagia,
Ba, hori segin behar diagu. Altzaporru hemen txegaitu zuzuen lagunat, askatzeko pres. Guazen. Bukatu da sufrikaria, eta bukatu da. Horro salda. Poliki, poliki. Altzaporru askatu duzue, baina ni ez nauzue harrapatuko! Hori da, txiribiton! Segi dantzan! Segi dantzan! Orain hor barruan! Gure merienda berria egiteko, orain kakurzain salda hartuko dugu! Hori ez! Hori bai! Eta orain, kakurzain esango aldi guzu txiribiton bere honera etortzeko zein den antidotoa? Baina libre utziko nauzu, Hori altzaporruk erabakiko du. Ba, orduan zera. Txiribitonek kakusai salda edan behar du. Kakusai salda. Bai. Azkarria. Kakurzain salda nazkagarria. Txiribiton. To, txiribiton, meriendatzeko salda goxua. To, txiribiton. Ederra zego, txiribiton. Ara zer dion altzaporruk, hartzak. Bai, barren aino. Hori da. Iapa! Primeran! Zein ederki lagunak! Altzaporru libre, txiribiton betikoa! Primeran! Eta kakusain beti bezain nazkagarri eta zikina, Baina hemen utzi behar nauzue ala. Hemen sekulako beroa dago eta askatuko nauzuela esan dirazue. Askatuko zaitugu, baina hemen ez. Zabortegi batean! Gora kakusai! Baina zaudela zai! Etorriko dira eta zure bila gaur gabean kale garbitzaileak! Zuri, baina, hemen bakarrik utzi behar aldugu. Bai, bakarrik geldituko da, baina ez dago inongo problemarik. Txiribitonek ondo gordeko du. Barrena, txiribiton! Opa! Ederki lagunak! Gora altzaporru! Beste behin ere, altzaporru zaleok, kakusairen atzapar madarikatuetatik ies egin eta garaipena lortu dugu. Gurean, gaiztakeriak eta tristurak ez du lekurik. Gora laitasuna! Gora altzaporru! Datorren aster arte, aio! Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna.